LIT, ikaskuntza errazten eta berrikuntzan unibertsitate master ofiziala da, 60 ECTS itxu eta urtebeten egin daiteke. Helburua da testu inguru profesional anitzetan diharduten langilei laguntzea, bai ikaskuntza eta bai berrikuntza prozesuak errazten. Horretarako, masterrak eskaintzen ditu metodologia, teknika eta tresna desberdinak. Gure master irteera profila prozesu hauen erraztaia izango da. Metodologia esperientziala da eta beti egiten da beste batzuekin batera lankidetzan. Ze gure helburua bada garapen profesional eta pertsonala izatea eta hori pentsatzen dugu beti lankidetza testuinguruetan gertatzen dela. Master honetan proiektu desberdinak garatu ahalko diez. Alde batetik, ikerketa proiektuak, berrikuntza eta ikaskuntza errazte horrekin lotute, ikerketa proiektuak, eta izan lehi errazte artistikoarekin loturiko proiektuak. Ahaztu barik ere, gizarte ekintzaltasunarekin loturiko proiektuak egiteko aukerea egongo dela. Guzti honetarako, profil desberdinak dauz, bai mentorea proiektuaren diseinu eta garapenean, bai aritua zure proiektua elikatzeko aukera dituzu moduloak ematen ditunak, eta baita ere erraztailea, zure figura horren garapenean lagunduko hotzu. Animatu zaitez, gurekin ikaskuntza esperientzia hau bizitzen eta partekatzen. Itxaroten zaitzu hemen.